Bale, dementzia gaitasun kognitiboa galtzea da, ez? Hainbat arrazoiren ondorioz, normalean neurodegeneratzaileak. Eta beste nahasmendu batzuekin alderatuz, hau progresiboa eta sendaezina dela da, ez? Eta baita adineko jendean ematen dela gehien bat. Arrisku faktoririk nagusiena adina da. Adina da, ez? Eta gero ja hipertentsioa, diabetesa, jarduera fisikorik ez egitea, isolamendu soziala, ez? Erreserba kognitibo gutxi edukitzea eta genetika ere badira beste batzuk. Ohikoenak Alzheimer gaixotasuna, gehien entzun da duguna dela. Beste leui gorputzetako dementzia, dementzia frontotemporalak ere badira, eta gero ja dementzia baskularrak ere, lau horiek dira ohikoenak. Hasiera batean, memoria arazo arinak izaten dira, ez? Batzutan zerbait jaztu, baina nahiko independentea da pertsona. Aurrerago ja, etxeko lanetan akatsak, sukaldean, erosketak egitean. Orduan ja laguntza gehiago behar dute, ez? Ja dementzia fasean sartuta gaudela esaten dugu. Gero ja larriagoa izaten joaten den heinean, jarrera arazo larriak izaten dira, eta ja erabat dependienteak diela esaten da, baina jatekoan laguntza behar badute, erosketak egitekoan edo garbitzekoan, erabat dependienteak direla esaten da. Eta sintoma kognitiboak, motorrak, sintoma ugari dira emozionalak ere, ez? Eta denak dakarte. Maila kognitiboan, memoriaren eta hizkuntzaren akatsak. Maila emozionalean, antsietatea eta apatia dira gehiena ematen dienak. Eta jokabide mailan edo maila konduktualean, agresibotasuna eta inpultsibitatea. Hasierako fasetan oso ohikoa da esan nahi dituzten hitzak aurkitzeko zailtasuna. Denoi gerta dakigu, baina maila esanguratsu batean. Eta elkarrizketa konplexuagoak dienak edo taldekakoak ezin dituzte jarraitu. Denborarekin ja diskurtsoa gero eta gehiago murrizten da, elkarrizketa sinpleak ezin dituzte jarraitu, eta esanguratsua da, dementzietan hizkuntza dela hasieratik gehien aldatzen den gaitasuna, ez oroimena, pentsa dugun bezala. Gero, eguneroko jarduerei dagokienez, lehen komentatu duguna. Fase arinetan, joaten dira oraindik gauzak egiten, laguntza pixka batekin, erosketak, etxeko lanak, gero eta laguntza gehiago behar dituzte horrelako lanetarako, eta bukaeran erabateko laguntza, fase aurreratuetan. Metodo nagusiena, medikuaren esplorazio kliniko bat da, ebaluazio kliniko bat. Gero ebaluazio neuropsikologiko bat ere eta neuroirudia erabiltzen dira ere. Eta gero beste biomarkatzaile batzuk sartuko lirateke puntzio lumbar bat bezala edo, baina bestela, hiru hauek. Detekzio goiztiarra lortzea da, gaur egungo erronka nagusietako bat. Horrek, tratamendu farmakologikoa gero eta azkarrago jartzea eta egokiagoa jartzea ekarriko luke. Estimulazio kognitiboaren bidez, hasiko ginateke, narriadura hori atzeratzen, eta pazientea eta familiaren lasaitasuna azkenean diagnostiko bat ematen diogulako, eta informazio hori, zer gertatzen denaren informazio hori.
Bale, inpaktua oso handia da, izugarria, ez? Bai, gaixotasuna duen pertsonarengan, bai senideengan. Oso gaixotasun luzeak dira, urte askotakoak eta etapa bakoitzean gainera arazoak eta beharrak aldatzen doaz. Orduan, etengabeko egokitzapena behar dute, bai, maila pertsonalean, afektiboan, ekonomikoan ere, ez? Azkenean, ahalegin handia da egin behar dena egokitzeko. Bale, saiatu behar dena da, ahalik eta autonomia handienari eusten, ez? Alduten guztia beraiek egiten, ez? Jarrai dezaten. Bai, arrisku posibleak kontrolatuz eta frustrazioa saiestuz ere. Adibidez, ariketa bat egitean edo lanen bat egitean, ez? Agian behar duen bakarra nola hasi esan edo denbora gehiago eman, ariketa hori egiteko edo seinaleren bat eman, ja, berak jarrai dezan, ez beste batek edo guk, ez? Egitea azkenean ariketa. Eta garrantzitsua da jarduera anitzak egitea, bai, kognitiboak, fisikoak, sozialak, aisialdikoak, ezberdinak azkenean bai gustuak kontuan hartuta, baina estimulatuak egoteko, eta azkenean beraientzat, baliotsu sentitze hori oso garrantzitsua da. Bale, azkenean dementzia mota guztietarako, farmako espezifikoak daude. Egia da, medikazio hauek, gaixotasun psikiatriko eta neurologiko gehiagotarako erabiltzen dira azkenean sintomei aurre egiteko direlako. Depresioa, antsietatea, agresibitatea, loaren nahasmenduak, azkenean, eta hauek gaixotasun mota ezberdin askotan daude. Honez gain, medikazio ez gain, azkenean funtsezkoa, tratamendua ez farmakologikoa, esan dugun bezala, profesionalei eta senide horiei erakustea nola maneiatu, jokabide ezberdinak, eta agian zerbait ulertzen ez duen pertsona horri aurre egin beharrean, hori azaltzen, eta ez badu ulertzen, distrakzioan, beste ariketa batean hastea, lasaitu ahal izateko, eta oso garrantzitsua da azkenean tratamendu ez farmakologiko hori, eta gehien bat erakutsi beharko dena. Alde batetik, narriadura kognitibo hori atzeratzen, eta pazientea aktibatzen. Egia da, onura maila afektiboan ere badela, azkenean pertsona hobeto sentituko da, berarentzat esanguratsuak diren jarduera horiek egiten, gero errutina aberats batzuk ezartzen, bere gogoa hobetzen, eta jokabide aldaketa horiek, sintoma bat bezala jokabide aldaketa horiek dienak, azkenean saiesten lagunduko digu, eta asperdura, edo estimulazio falta hori, hori dena saiesten laguntzen digu terapia okupazionalak. Bale, azkenean, dementziaren sintoma horiek nola maneiatu, eta hienganako eragina nola maneiatu, jakiteko prestakuntza behar dute, esan dugun bezala. Eta prestakuntza honek, azkenean, senideei, azkenean lagundu egiten die ikasten, gaixotasunari buruz ikasten dutelako, eta azkenean jakin behar dute ere beti laguntza eskatzen beren burua zaintzen ere, oso garrantzitsua delako beste bat zaintzeko gure burua zaindu beharko dugulako erruduntasunarekin, gainkargarekin edo tristura horrekin borrokatzen, azkenean duelo aurreratu bat bezala bizitzen dutelako askotan.
eta askotan laguntza eta esku hartze psikologiko medikoa ere behar dute, eta laguntza ekonomiko eta eskura dauden baliabide guztien informazioa hartzea ere, eta hortan guztian lagundu beharko diogu. Senideen elkarteek dute hemen funtsezko lana, eta funtsezko lana egiten dute. Gero osasun zentrotik, eguneko zentroak edo egoitzek, azkenean bertako profesional horiek, horrelako paziente gainera asko tratatzen dituztenak, familiai informazioa eman ahal izatea eta erakustea, esan dugun bezala, hori da behar dutena. Eta baina gehiengoa senideen elkarteek egiten dute lan hori. Laburbilduz, bizitza osasuntsua eramatea, eta aktiboa maila guztitan. Elikaduran, loa, osasun mentala zainduz, oso garrantzitsua, eta arrisku faktore baskular hauek kontrolatuz. Eta gero, maila kognitibo, sozial eta fisikoan aktiboak izatea. Hori da garrantzitsuena. Bakoitzaren gustuei kasuen bertzaile, noski, baina bai gomendagarria dela zerbait berria ikasi behar izatea, edo jarduera horiek egitea. Adibidez, gauza berriak ikasi irakurtzen, edo txangoak egiten, leku berriak ezagutzeko, hitzaldietara, dauden hitzaldi ezberdinetara joatea, eta azkenean horrek aktiboki, kognitiboki aktibo izaten ditu. Biomarkatzaileak da erabiltzen ari dena, sintomak agertu aurretik, gaixotasun neurodegeneratzaileen presentzia ahalik eta azkarren detektatzen dituena, biomarkatzaile hauek. Eta horrek esku hartze farmakologiko goiztiarragoak dakar eta espezifikoagoak. Eta orduan honek lagunduko du gaixotasuna ahalik eta azkarren detektatzea. Orain garrantzi berezia ematen ari zaio, pazienteari. Azkenean pertsonan zentratutako ikuspegiarekin. Badago ikuspegi bat orain lanean ari garena dela pertsonan zentratzea. Pertsonan bakarrik, ez gaixotasunean. Pertsona eta bere beharretan eta bere eskaerei erantzunez eta tratamendua azkenean pertsona hortan zentratuz, ez bakarrik gaixotasunean, gaixotasun bat pertsona ezberdinetan ezberdina izan daiteke, naiz eta gaixotasun bera izan. Pixkat dena laburbilduz, guk hemen hospitalizazio planta bat ez aparte, eguneko zentro bat ere badaukagu. Eta azkenean hemen, sakana mailan etortzen dira pertsonak, eta egia da, etxean agian dementziekin hasitako pertsonak, etxean isolatuta, igual bakarrik bizitzean, gure eguneroko zentroan hasteak, eguneroko zentroa azkenean laguntza egoki bat da, horrelako kasutarako. Aldaketa eta beti esaten duguna, beste pertsona batzuk balira bezala egoten dira, azkenean etxean ezer egitetik, hemen errutinak jarri gustuko dituzten ariketak, lehen esan dugun bezala aktibo egote horrekin, baina beraiek ere ezberdin ez daude egun guztian lo egongo balira bezala, gauzak egitea nahi dituzte, ikusten dute egin dezaketela, laguntza minimo batekin,
eta ezberdin ikusten zaie, eta oso pozik eta gustora etortzen dira, eta hori izango litzateke, ez, azkenean ez gelditzea, etxean ez gelditzea. Etxean ez gelditze hori eta laguntza eskatzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.